Egun on guztioi eta ongitorri gaurko prentsaurrekora. Hemen gaude Mikel Pagola partaidetza zuzendaria eta biok aurrekontu irekien bigarren fasea aurkeztera. Badakizute, guk Gipuzkoako Foru Aldundiak apustu irmoa egiten dula aurrez aurreko kontaktura, alegia guk azkeneko urtetan ikusi gendun, gero eta arrakala handiagoa zegoela herritar eta erakunden artean, hori oinarri hartuta etorkizuna eraikiz bezalako egitasmoa jarri genuen abian, baita partaidetza prozesuak ere, eta COVID-19 ere eragina handia izan du horretan, izan ere, lanketa horretan ari ginala, COVID etorri da, hain justu aurrez aurreko kontaktua oztopatzen zuena, ezta? Baina guk eutsi diogu erronka horri, jarraitu dugu partaidetza prozesuekin, jarraitu dugu aurrekontu irekiekin, eta orain lehenengo fasea gaindituta, bigarrena aurkeztera gatoz. Nik etorkizuna eraikiz aipatu dizuet hain zuzen, hoxe dalako Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat daukagun ekimen garrantzitsu eta mamitsuena, eta horren barruan edo horren aterkipean sartzen da ere partaidetza guztia, ze izan ere gobernantza eredu berria aipatzen degunean, hori da etorkizuna eraikizen eredua, alegia. Zer bakarrik ez, nola egin ere garrantzitsua delako. Eta horretan, erakundeak, herritarrak, gizarte antolatua, akademia, elkarrekin lanean egon gara, elkarrekin hausnartu, elkarrekin esperimentatu, eta elkarrekin proiektuak abian jarri ditugu. Hori da, etorkizunarekin zen mamia. Eta hain zuzen ere, berrikuntza, ariketa erraldoi horren barruan sartzen dira partaidetza prozesuak. Funtsezko erreminta da beraz partaidetza, aurrekontu irekiak ere nola ez, eta bai esan, aipamena egiten dugu aldiro, baina merezi duelako, aurreko legealditik hasi ginen partaidetza prozesuekin, eta bertan Joseba Musika, gure zuzendari oiak, goian bego, sekulako indarra eukizuen, eta tira egin zion, figura klabea izan zen Joseba Musika partaidetza prozesu hauetan. Tira, beraz, 2021 bateko aurrekontu irekien bigarren fasea orkestera gatoz, ni lehenengoa gainetik aipatuko dizuet, otsaila eta martxoa bitartean burutu zen, 340.000 esku horri bidali genituen Gipuzkoako etxe guztietara, Gipuzkoako herri guztietara noski, fase horretan 2.371 proposamen jaso ditugu, eta 2.373 lagunek hartu dute parte, Gipuzkoako 88 udalerritakoak. Bertan, herritarren beharrak, herritarren nahiak ezagutzeko aukera daukagu, leheno aipatzen genuen bezala, etorkizuna elkarrekin eraikitzeko. Hoxe da gure helburua, elkarrekin eraikitzea etorkizun hori. Bigarren fasea beraz, astera doa, guztira 18 proiektu osatu dira, 18 proiektu horietatik 5 aukeratu beharko dituzte herritarrek, eta horretarako epea, ekainaren 30-etik uztailaren 5 bitartekoa izango da. Denbora horretan, bozkatu ahal izango dute, eta 4 modu dituzte horretarako, buzoiaren bitartez, postaz, web bidez ere egin dezakete, Foru Aldundiaren edo udalerrien erregistroan, edo Aldundian eta Gipuzkoako udaletan dauden informazio bulegoetan. Beraz, 4 modu parte hartzeko. Hori guztia herritarrei lanak errazteko asmoz. 18 proiektu, horretatik 5 aukeratu beharko dituzte, eta guztira €1 milioi euroko zuzkidura izango dute. Mikelek aipatuko ditu proiektua zeintzuk diran, izan ere guk identifikatu genituen zeintzuk ziran esparruak, eta gero horretan proiektuak aurkeztu dituzte herritarrak, baina bai, aipamen bat egin nahi nuke, hain zuzen ere, 6 departamentutako proiektua diralako, eta Foru Aldundiko 10 zuzendaritzatakoak. Beraz, hor ere badago estaldura handi bat. Mikel, nahi dezunean proiektuak aurkezteko? Bai. Eskerrik asko Ider, lehenik eta hemen zuzenketa txiki bat, printzipioz, Gipuzkoarrok ekainaren 30 eta uztailaren 25 bitartean izango dugukera. 5 atera zaizu, data bezala, astebete gutxitxo da, orduan uztailaren 25 arte nolabait ere izango genuke EPA irekita Gipuzkoarrok, esan bezala, gehienez 5 proiektu horiek, nolabait ere bozketa egiterakoan norberak ere aukeratu izake bat, 2, 3, 4, gehienez 5 arte. Eta proiektuak zein diren, esan bezala,
Ederrek aipatu bezala 6 tematika edo 6 alor jorratu dira, aurreneko izan da enplegua eta aktibazio ekonomikoarena, eta horko 3 proiektuak aurreneko izan da berrikuntza zuzendaritzarekin lotuta, hain zuzen ere berrikuntza ikerketa eta garapena sustatzen dituzten enpresetan gazteen lehen enplegua bilatzeko edo programa bat garatzeko izango litzateke aurreneko proiektu hori. Bigarrena, basoetako zuzendaritzak bideratzen du, eta hain zuzen ere, pandemia garaia honetan gure gertuko basoak nola dauden ikusi ditugu, eta hauek zaindu ahal izateko ere, zuzendaritza honetatik Gipuzkoako basoen kudeaketarako erakunde bat sortzeko programa bat aurkezten dugu. Hirugarren izango litzateke ingurumen zuzendaritzak aurkeztutakoa. Eta honek lotura dauka ere 2020ko aurrekontu partaidetzan, nolabait bozkatuenen artean egon zen beste proiektu batekin, hain zuzen ere klimarekin konprometutako herritarrentzat erronkak. Erronka berria daude, guztiek aldaketa klimatikoarekin lotuta, eta hemen ere, printzipioz herritarrek honen inguruko bozkak egin dezakete. Gizarte alorrari dagokionez, hemen berriz, gizarte zerbitzutik dator aurrenekoa. Hain zuzen ere, Gipuzkoan badirain bat ume, neska mutiko, beraien ohiko etxetatikan ezin bizi, eta harrera familiak behar dituztenak, harrera familia behar ditugunak. Horren inguruan, kanpaina egiten dira, baino kanpaina estrategiko, kanpaina potente bat, orokor bat, indartsu bat, estable bat egiteko beharko litzateke, konkretuki, kasu honetan, 150.000 euro. Bigarrengo proposamen izango litzateke gizon eta emakumeen berdintasun zuzendu litzatekean bideratutakoa, eta honek nolabait ere egiten dio zaintzari. Pandemien aurretikan zaintza bolo-bolo zebilen gai bat zen, baina pandemia garaian ere areta indar gehiago hartu du, eta zaintzaren gaia lantzeko hain zuzen ere gizarte eraldatzeko proiektu bat garatu izateko, programa izango litzateke, jorratu guneko litzatekena, puntu honetan. Eta gizarteko azkeneko seigarrengo proiektu izango da, hizkuntza berdintasunaren zuzendaritzatekan bideratutakoa. Kasu honetan, uler saioak, ulerrizketa programa izenekoa, eta hauen helburua da, herri txikietan batez ere garatzea 15-30 bat programa Gipuzkoako herrietan, non euskera ulertzen ez duten pertsonei fasilitatzea eta erraztea uler dizaten, eta orduan zentzu horretan piloto batzuk egine dira herri horietan, eta nola ateratzen den ikusita hizkuntza berdintasuneko atalak Gipuzkoako herri guztietara zabalduko luke programa hori. Gazterira dagokionez, hemen ere hiru proiektu dauzkagu. Lehenengoa Tin Kanal izenekoa. Zer dago? Azkenean gaztek konsumoa digitalki egiten dute. Eta konsumitzen duten horietan askotan egokiak ez diren edukiak jasotzen dituzte. Eta aldunditikan egin nahi duguna da, egokiak izan daitezken edukiak sortu nolabait ere mugikor eta antzeko gailuetan garatu edo jaso ditzaketenak. Batez ere esan bezala nerabe eta gaztei bideratuta. Hurrengoa baita ere izango litzateke Gipuzkoako udalerri txikietan gazteen aisia lantzeko programa. Hemen ere herri asko izanikan guztietara ez da iritsiko, 10 bat herrietako lagin bat hartu nahi da, eta bertatikan ikasitakoa nolabait ere gero eskalabilidadea aztertuz gainontzeko herrietara bideratu nahi izango da. Eta hirugarrengo proiektuak gazterian hain zuzen ere da, hau estrategia zuzendaritzatik dator, bideo erreferentzia zentrotik, eta hemen honek ere nolabait ere ikus-entzunezko eduki digitalak euskerazkoak sortzearekin du lotura. Eta sorkuntza lan hori nolabait ere bideo kokatzen den tabakaleran egingo litzateke. Adineko dagokionez, gizarte zerbitzutatekan 2 proiektu atera dira, horietako bat Alzheimerra dutenentzako psikoestimulazio mintegiak antolatzeko programa. Gipuzkoako hainbat eskualdetan egiten dira, beste eskualde batzutan gutxiago, adibidez Debagoienan, Arrasaten bat martxan jarriko da, eta horretik aurrea gainotzeko egiten direnak indartzeko programa izango litzateke. Eta gizarte zerbitzutik beste bat, hau ere nolabait interesgarria, Gipuzkoako egoitzetan dauden adinekoekin, bizikletan, triziklo antzeko modu batzuetan ibiltzeko programa bat. Bizikletak adinik ez izena du programa horrek, eta bertan, Gipuzkoako gazte bolondrez batzuek egoitzetan dauden personak ateratzen dituzte pasiatzera nolabait ere adinekoak izanikan, eta egia esan da bizipoz handia da adineko persona hauentzako. Hirugarren proiektua adinekoen talde honetan estrategia zuzendaritza dator, hain zuzen ere adin berritikan, eta bertan belaunaldien arteko Gipuzkoako prototipo bat lantzeko programa egingo litzateke.
esperientzi bat edo bi nahi dituzte jorratu, eta hor ikusten dena nolabait ere gero lurraldera zabaldu. Baina esan bezala, gazteak, adinekoak elkarrekin lantzeko programa bat izango litzateke. Kulturari dagokionez, 3 proposamenak kultura zuzendaritzatikan etorri zaizkigu. Hain zuzen ere, lehenengo izango litzateke Gipuzkoako artista plastikoei eskulturei nagusiki obrak erostea. Eta obra hauek Aldundiko gordailuan edo nolabait ere gordeko litzateke eta gordailuaren bilduma osatu egingo lukete. Era berean, Gipuzkoako hainbat herrietan osatu daitezkeen erakusketetarako edo erabilgarri izan diteke nolabait ere bilduma berri hau. Bigarrengo izango litzateke kultura eta arkitektura ondarea birgaitzeko eta kontserbatzeko lerro ekonomikoa zabaltzea. Lurraldean ondare mailan dugun aberastasuna balioan jarriko litzateke orduan programa honen bidez. Eta azkenekoa kulturakoa formatu txikiko kultura ekintzak programatzea Gipuzkoako osoko herrietan, nagusiki herri txikietan. Hauetan izango dituzte zailtasun gehienak nolabait ere garatzeko eta hauei laguntzak emateko planteamendua dago. Azkeneko atala, 6. atala mugikortasun jasangarriarena da. Eta bertan, aurreneko izango litzateke Gipuzkoa bizikletaz aparen diseinu bat egitea. Lurraldean dauden bide gorri desberdinak nola konektatzen diren, personak herri batetik bestera nola joateko aukera daukagun, eta hori garatuko litzateke app honen bitartez. Bigarrengo proiektu izango da, Gipuzkoako bidegorrietan genero inpaktuaren azterketa egitea. Nork erabiltzen dituen bidegorriak, zer egin genezakeen emakumetan eske gehiago erabiltzeko, zein neurri hartu beharko diren, hori guztia aztertu nahi da. Eta azkeneko proposamena izango da, landa udalerrietan mugikortasuna hobetzeko azterlana egitea. Parte hartze prozesu batzuen bitartez, herri horietako biztanleen proposamenak entzun nahi dira ekintza plan bat zehatza egin aurretikan. Orduan hauetxe dira, 18 esan nahiko anitza direla, oso anitzak, eta lurraldeko aniztasunari egiten diote herri txikietako hainbat proiektu ere agertzen dira. Bai, eskerrik asko Mikel emandako azalpen guztiengatik eta nik bai aipamen bat egin nahi nuke, hemen gauza asko oso denbora gutxian azaltzen dira, baina honek sekulako lanketa eskatzen du. Alegia, partaidetza zuzendaritzan sekulako lana egiten da, jasotzen diran ekarpen guztiak banan-banan aztertu, banan-banan departamentu guztiekin kontrastatu eta horietatik gero proiektu gauzagarriak ateatzeko. Orduan, niri dagokit eskerrak ematea Mikel zuri eta zure talde guztiari, ze benetan hemen berriro diot oso azkar azaltzen ditugu hainbat gauza, baina honen atzean benetan sekulako lana dago eta hori gutxienez aitortu beharrean dago eta eskertu ere. Neri orain tokatzen zaidana da parte hartzeko deia egitea. Alegia, aipatu dugu hainbat proiektu, hainbat departamentu, hainbat zuzendaritza, baina honez gain proiektu mordoa daukagu etorkizunarekin izen aterkipean eta horien guztien atzean dagoena da proiektuak zer egin, alegia Gipuzkoari ekarpen bat egin, gure ohikotasunaz gain eta noski nola egin ere, horretan ere garrantzia jartzen dugu, garrantzia handia ematen dugu nola egin horri. Eta nola egin horretan alegia herritarren eta erakunden arteko elkarlana sustatze horretan elkarrekin etorkizuneko proiektuak identifikatzeko, esperimentatzeko eta proiektu bilakatzeko hau ere funtsezkoa dugu. Bestela oso zaila egiten zaigu herritarrengana iristea eta beraz gu herri guztietara joeten gea, etxe guztietara joeten gea eskatzen diegu proiektuak proposatzeko eta behin proposatu dituztenean eskatzen diegu beraien nahiak, beraien 5 proiektu horiek identifikatzeko 18 hauen bitartez. Finean guk hobeto asmatuko dugu, zer nahi duten, proiektu horiek edo proposamen horiek proiektu bilakatzeko ambizioa eta gainera ahalmena daukagu eta diruz hornituta, eta herritarrek ere aukera hori badaukate beraiek dituzten nahiak gauzatzeko. Beraz, nik uste azkenean gure nahia eta herritarrenak bat egiten dutela eta herritarrak animatzen ditugu noski parte hartzera. Aurreko urtean 15.000 lagunek hartu zuten parte, ea oraingo honetan gehiago diran, eta gehiago izateak ez du gero kupuru xume bat ematen gure estadistiketan, baizik eta hobeto identifikatu eta hobeto asmatzeko gure eginkizunetan. Hoxe da helburua. Beraz, animatu, zaitezte. 4 modu daude egiteko, danak oso erresak, eta animo beraz.
Un pequeño resumen con respecto a lo que veníamos a plantear hoy, Miquel Pagola, el director de participación, y yo misma. Los presupuestos abiertos empiezan ya con la segunda fase. Entre el 30 de junio y el 25 de julio han participado en esta primera fase previa entre febrero y el mes de marzo. Han participado 2.363 personas, han realizado 2.371 propuestas, habiendo repartido previamente 340.000 folletos en todos los domicilios de Guipúzcoa y, evidentemente, en todos los municipios de Guipúzcoa. En este momento tenemos 18 proyectos, de los cuales tienen que elegir 5, que tienen que ver con 6 departamentos de la Diputación y con 10 direcciones. Por lo tanto, hay una transversalidad importante y mucha diversidad de proyectos. Tienen posibilidad de participar, insisto, entre el 30 de junio y el 25 de julio, de 4 maneras diferentes, para poder facilitarles la tarea. Por una parte, mediante el franqueo, por la página web, registro de la Diputación como de los ayuntamientos y también las oficinas de información de la propia Diputación y de los ayuntamientos de Guipúzcoa. Son 18 proyectos, de los cuales tienen que elegir 5, en 6 ámbitos: empleo y activación económica, ámbito social, juventud, mayores, cultura y educación y movilidad sostenible. Son los 6 ámbitos en los que se han identificado proyectos. Sí quiero insistir en que esto forma parte de Etorkizun Eraikiz, que es el proyecto más ambicioso y más interesante de la Diputación Foral de Guipúzcoa, puesto que esto lo que plantea es un cambio en la forma de hacer política. Queremos superar o al menos reducir la brecha existente entre la ciudadanía y las instituciones, en este caso entre la Diputación Foral de Guipúzcoa. Insistimos en la importancia de presentar proyectos ilusionantes, pero sobre todo de identificarlos, pensarlos y ponerlos en marcha de una manera diferente, mediante la gobernanza colaborativa, que no es otra cosa más que colaborar con ciudadanía organizada, colaborar con la academia y colaborar también con instituciones. Y de esta manera los presupuestos abiertos son, evidentemente, uno de los modelos que hemos decidido dentro de Etorkizun Eraikiz para acercarnos a la ciudadanía e identificar los proyectos que quieren llevar a cabo. Por tanto, es un gran ejercicio de innovación y pedimos a la ciudadanía que participe mediante su voto en la identificación de estos 5 proyectos que se llevarán a cabo. Y es la mayor aportación que consideramos poder hacer la Diputación Foral de Guipúzcoa, es decir, más allá de su labor habitual, poder identificar y poner encima de la mesa nuevos proyectos que hemos identificado, insisto, de manera colaborativa con la ciudadanía, sociedad organizada, academia y el resto de instituciones. Es el granito de arena que pedimos a la ciudadanía que aporte en este caso, y entre todos construiremos un futuro mejor para Guipúzcoa. Hoxe aurkezpena, galderaren bat egongo balitz, erantzuteko prest gaude Mikel eta biok. Ez dago galderarik, Mikel, gero eta hobeto azaltzen digu gaiak. Dan argi gelditu da. Eskertzea gelditzen zaigu eta egun ona izan dezazuela danok.